nola erakusten duzun. Gure filosofia da ebaluazio formatiban, ebaluazio ezigarrian oinarrituta. Ebaluazioa da dana, orain ebaluatzen ari naiz nik. Zuekin dudan feedback nik badaki zein dagoen lo eta zein ez dagoen lo, bai? Hori da ebaluazioa, dana da ebaluazioa. Klasean sartzen zaren lehenengo momentuan ebaluatzen ari zana. Orduan guretzako ebaluazioa da hitz klabe bat. Vale. Ebaluazioa, ebaluazio honetan ikaslea, eta beti esaten dugu, eta boa betetzen zaigu, baina egia da. Ikaslea da gure ikas prozesu honetako protagonista. Diseinatu behar dugu ikaslearen profila, eta ikaslearen profil horri txertatu behar ditugu gure helburuak. Helburuari buruz hitz egin dugu asko gaur goizean eta errepasatuko dugu pizka bat. Baina benetan zintzu izan behar garela esaten dugunean, ikasle kritikoak nahi baldin baditugu, helburuak kritikotasuna landu behar dute. Helburuek kritikotasuna landu behar dute. Askotan esaten dugu, nahi dugu gure ikasleak pentsatzen jakin, bai. Baina erakusten diogu pentsatzen, erakusten diogu kritikotasuna, erakusten diogu hainbat autonomoak izaten. Vale. Ikusten duzue, hiru zatitan banatu dut gaurko esan behar dudan guztia. Vale. Lehenengoan da filosofia pizka bat. Zer da ebaluazioa ezigarria eta zertan datzan? Filosofia. Ze estrategiak ditu eta beste alde batetik, ze konpromisoa hartu duen irakaslego, gure ikastolako irakasle guztiok, ze konpromisoa hartu dugu aurrera eramatekoa. Vale. Orduan, hiru momentua egongo dira. Lehenengoa da filosofia. Filosofia hiru ardatz ditu. Lehenengoa da nora goaz. Oso erraza, ikasleek ere ulertzen dute. Nora goaz. Eta ikasleek beraie jakin behar dute nora doaz. Eta hori da oso oso importantea. Vale. Bigarren ardatza da. Non dago? Eta ikasleek jakin behar du non dagoen. Ikasleek jakin behar dute non dauden. Eta behin jakinda non dauden, zelan ailegatuko gara nora bidera. Vale? Eta ikusten baldin baduzue, hau da guk marrasten ditugun, guk ordenagailuz egiten ditugu gauzak, baina badaukagu ere gure txartelak, begibistan egunero ditugunak. Eta hau da argazki bat, gure letrarekin eginda. Vale? Orduan, zelan ailegatu helburuetara, norara, zelan ailegatu. Eta ikusten dituzue bide ezberdinak. Horretan dago anistasuna. Bide ezberdinak. Vale. Orain ikusiko dugu pizka bat, nora, non, zelan, nora joan behar du, ikusten duzue ikaslea eta irakaslea. Gaur goizean askotan hitz egin dugu ikasleen taldeko lanak, talde kooperatiboak, beraien elkarre eragina ze importantzia duen, baina ez dugu ahaztu behar gure elkar eragina ze importantea den. Proiektu hau aurrera ez doa baldin eta irakasle guztiak ez gauden inplikatuta. Hemen ikasiko duzuena gaur edo ikasten baldin baduzue zerbait ez dakiz, zeren formakuntzetan entzuten duguna batzutan gero hasten zaigu eta ez dugula praktikan jartzen. Ikasten baldin badugu zertxo bait, mesedez praktikara eraman. Baina praktikara ez bakarrik bat, elkartu talde bat eta praktikara eraman. Irakasleok oso importanteak gara, oso importanteak gara irakaskuntzan. Eta kriston eragina daukagu beraien ikas prozesutan. Baina ez irakasle bat, irakasle guztiok daukagu importantzia. Eta koordinatu behar gara, eta gauzak, naiz eta gutxi egin, zen hau da 6 urteko ikas prozesua,
naiz eta gutxi egin, eta hemen dagoen pertsona bat asko erakutsi didana, Maria Galdeano da, eta berarekin formakuntzan egon gara lau urte, lau urtetan egon gara beraiekin, eta elkar eragina izan da klabe gure lana aurrera eraman ahal izateko. Hemen dago Maria. Atzo gure irakasle batek esan zigun, evaluazio diagnostiko badakizu heltzen ari dela, egiten ari da, bai mierda esan zuen irakaslea, ke mierda. Baina badakizu zertarako balio izan digun gure ikastolan evaluazio diagnostikoa, Maria gure ikastolara etortzeko. Ikusten genuen frogak ez zirela oso onak, eta eskatu genuen laguntza, eskaini ziguten laguntza, eta hortik aurrera badaukagu ildo estrategiko bat eta horretaragoaz. Nola hasi ginen esango dizuet, hau da sarrera, baina hasi ginen ikusten genuelako gure ikasleek ulermen maila oso bajoa zelako eta lidergo pedagogikoa ez genuelako. Bi baldintza hoiekin hasi ginen gure formakuntza. Bale? Orain esango dizuet irakasle guztiek, guztiok sinesten dugula proiektu honetan eta hobekuntzak ez dut esaten dana lortu dugunek. Hobekuntzak kristonak izan dira. Bale, aurrera, beitu, bost estrategiak ditugu nora, non eta zelan garatzeko. Bale, bost estrategiak eta ikasiko dugu musikarekin, urrengoan. Urrengo diapositiban, badago musika eta ikasiko dugu keinuz, bost estrategiak. Bale, inoiz ezahazteko. Ez dago. Bai, musika hor. Musika jartzen du, urdina. Urdina, hor. Amen, bai, joskez. Bale, horretan, estrategiak dira. Estrategiak dira. Elburuak. Elburuak, bale. Elburu hoiek lortzeko txuletak. Irizpideak. Bale? Galdera eraginkorrak. Galderaren mundua ze importantea den. Gaur goizean entzunez dudana, feedback. Ze nolako feedback ematen diogu gure ikaslei? Ze nolako feedback eraginkorra eta benetan beraie jakiteko zer aldatu behar duten. Eta azkenik ikasle baliabideak. Taldeko lana batzutan, lan kooperatiboetan bat, beste batzutan, berdinen arteko harremana beste batzutan, ikusiko dugu. Bale? Orduan, keinuak dira. Helburuak? Borobi bat. Bale? Txuleta da? Hau. Bale? Irizpideak. Arrakasta irizpideak. Hoiek egin gabe ezin da lortu helburua. Hoiek egin gabe ezin da lortu helburua. Bale, galderaren mundua eta gero ikusiko dugu ere pentsatzeko giltzak galderarekin oso harremanatuta dago. Feedback. Niri ematen didazu, nik ematen dizut. Niri ematen didazu, nik ematen dizut. Bale, eta taldeko lana. Edo ikasleak baliabide. Taldeko lana baino, lan kooperatibo baino, ikasleak baliabide. Besteak behar ditut nik hobeto ikasteko. Bale, orduan, altxatuko gara eta musikarekin batera nik esango dizuet. Helburuak, irizpideak, galderak, feedback eta taldeak. Bale, nahi duena, inork ez dugu bet. Venga, helburuak. Ziur nago horrelako tresnak erabiltzen baldin baditugu guraz ikaslekin ere ez dute ahaztuko hainbat gauzak.
Vale, mugimendua eta gestuak nik konturatu naiz azkenengo formakuntza neurozientziari buruz izan zen eta esaten zuten egiten ditugun keinuak oso importanteak direla ikasteko. Beraiek fijatzen dira guk egiten ditugun mugimenduekin. Vale, musika ezinbestekoa da, mugimendua ezinbestekoa da eta gestuak ezinbestekoak dira. Orduan, ezarri eta txertatu hori gure geletan. Bueno, orduan, bost estrategiak ditugu, nora, non eta zelan garatzeko, eta lehenengoa da, helburuak. Helburuak, gaur goizean helburuari buruz entzun dugun gauza pila bat. Bloom taxonomia kontutan hartzen dugu, baina gehitzen diogu ere adimen anitzak. Zen Bloom taxonomia, gehitzen baldin badugu adimen anitzak, gauza gehiago lortu ditzakegu. Ez dut esaten beti, baina noizean behin, pues adibidez mugimendua, edo musika, edo espaziala dena, edo gauza hauek oso importanteak dira helburuak lortzeko. Vale, orduan, helburuak. Guk diseinatzen ditugu elkarrekin eta partekatzen ditugu ikaslekin. Orduan, egokituta izan behar dira beraien beraien ulertzeko mailan. Vale, irizpideak dira gure txuleta, gure errezeta, gure bastoia, gure makuioa, nahi duzuen bezala. Irizpiderik gabe ezin ditugu gauzak egin, beraiek bestela ez dakite nola burutu behar dute, gaur goizean esaten dute, egin eskema bat. Irizpideak dira nola egiten dugun eskema bat. Egin definizio bat, atxo jarri nuen froga bat, bale? Eta materiari gara eta hori transversala dela, nik ematen dut inguru, lengua eta euskera. Transversala dela, hizkuntzak ingurunean oso importanteak dira. Orduan, materiarekin ari gara, eta nire galdera izan zen, zer da materia? Bale? Lehenengo galdera, beitu, betiko galdera. Bale? Baina irizpideen artean, bera jakin behar du, ea ondo egin duen galdera hori. Eta nik nahi dut definizioak, zen definizioak landu ditugu. Orduan, nik jarri nien irizpideen artean, ezaugarriak, erlatibozko esaldia, eta hiperonimoa. Hiru gauza hauek, egin behar ditu definizioa egiteko. Orduan, hola, beti asmatzen duten, behar den definizioa, batzuk esango dute definizioan, ikusten dugun guztia, bai? Ikusten duzue batzuk, ikasle batzuk, ikusten duten guztia, bale? Ikusten duten gauza guztiak. Eta beste batzuk esango dute, pues, masa eta volumena okupatzen duen, sustantziak dira, edo materiala da, edo auskalo. Bale? Ulertzen duzue? Orduan, helburu berdinarekin, irizpideak berdinarekin, emaitzak batzutan ezberdinak dira, egokituta ikaslearen arabera. Bale? Urrengoa da, galderak. Ah, bueno, igual, Bloom taxonomia badago Pinteresten, gauza pila badaude, eta gaur goizean ikusi ditugun aditzak, pues beitu ze Bloom taxonomia, ze plantilla dagoen Pinteresten, aditz guztiekin, bale? Eta ahaztu zait esatea, guk aldatu dugu ikasteko paradigma, lehen pentsatzen genuen zer irakatsi behar genuen, zer, eta orain galdera da, zer ikasi behar dute ikasle hauek eta zertarako. Vale? Gero ikusiko dugu nola ulertzen dugun metakognizioa. Vale. Orduan, helburuak horrela planteatu dezakegu, zer ikasiko dut gaur, zer ikasiko dut helburua, gaur ikasiko dut definizioa egiten. Vale? Eta zelan dakigu ikasten ari naizela, edo zelan dakigu ikasi dugula. Zelan dakigu ikasi dugula. Bete dudalako irizpide hauek, helburua lortuta dago. Bale? Adibide bat jarriko dizuet gero.
arrakasta irizpideak, vale? Galderak, feedback eta ikasle baliabide. Ikusten duzu zuhaitz horretan, hor lan egiten ditugun bost estrategiak direla. Vale, aurrera. Horrela daukagu gela, bai? Zer ikasiko dut, helburuak eta nola ikasiko dut. Nik bosgarren eta seigarren mailan nagoenez, batxutan jartzen dut, helburuak, irizpideak eta zertarako. Bale? Hau da, unidade didaktiko baten helburuak, bai? Eta gero, egunerokoak eta jarduera bakoitzekoak jarri behar ditugu. Helburuak zer ikasiko dugu, aurkezpenak egin, argudio testuak, bueno, pizka bat, beraiek ikusteko, unidade osoan edo proiektu bat garatzen duzuenean, zenbat helburu dauzkagu. Bal? Eta gero, helburuak egunekoak. Aurrera? Ikasi beharreko hitzak zuek, zerbait, eramate maldin baduzue, mesedez eraman hau. Nora, non eta zelan, bost estrategiak, helburuak, irizpideak, galderak, feedback, ikasleak, baliabide, eta gaur goizean zertxobait ikusi dugu, bai? Hau da, guztia zeharkatzen duena, pentsatzen erakusten, pentsamendu rutinak, destrezak, giltzak, metakognizioa eta autorregulazioa. Hitz hauek ikasten baldin badugu, eta zeo zer praktikan jartzen baldin badugu, ni posi, bale? Venga. Taxonomia gaur ikusi dugu, bai, informazio pila bat daude, eta esan dizuedana. Saiatu behar garela ere, adimen anitza kontutan hartzen. Espazioak, intrapersonal, interpersonala, helburu horiek ere kontutan hartu behar dugu. Noizbait hartu duzue kontuan, taldeko lanen irizpideak. Gaur landuko dut taldeko lana, eta taldeko lana da interpersonala. Ez da, bueno, kurrikuluen lehan dago, baina baloratu duzue noizbait taldeko lana, eta irizpidea jarri duzue, nire iritzia kontutan hartu dute, ez didate utzi hitz egiten, eta bar, eta bar, eta bar, irizpideak hoiek dira taldeko lana egiten dugunean. Bale, aurrera, beitu, azpikompetentzia, hizkuntzetako azpikompetentziak eta transversalak dira gai guztietan, dira, ekoizpena, ulermena, pues gaur goizean entzun duguna, gramatikala dena, eta hizkuntzaren hausnarketa, eta irakurtzea, literatura, edo nahi duzuena. Lau, zure kompetentzia horiek, landu beharko genituzke, inkluso ikasgai guztietan. Bale? Nola ulertzen dugun, ahozko ulermena, idatzizko ulermena, ahozko ekoizpena, idatzizko ekoizpena, ikusten baldin hizkuntza hausnarketa gero, komentatuko dizuen nola lantzen dugun bosgarren mailan eta seigarren mailan sustantibo, adjetibo eta gauza horiek ikusiko duzue eta literatura. Bai, ulermena adibidez. Pues hau da, rubrika bat, esan behar dizuet rubrikak egitea oso komplikatua dela. Nire ustez, eta nik 6 urte, 7 urte dara matxatu honetan, eta rubrikak diseinatzea oso komplikatua dela. Baina irizpideak ez dira hain komplikatuak, eta irizpidearekin funtzionatu dezakegu egunero. Hau da, jende aurreko aurkezpena errubrikak. Kopiatuta dago ia gehiena, ordizia ikastolak, lagundu zigun hau egiten, eta beraiek egin zuten ia gehiena, bale. Beste bat, ekoizpena, ekoizpenean, dago deskribapena. Ikusten mali, hau da guk egunero lantzen duguna, bale. Igo pizka bat, deskribapena. Bale, hizkuntzetan gure barneko diseinua da, gehienetan, pertinentzia, koherentzia, koekzioa eta zuzentasuna. Baina gure moduan, ez pentsa hor zehatza garenik, pertinentzia da, eskatu didatena egin dut, hori bakarrik, beraiek ja ulertuko dute gero.
Hori bakarri, bale? Bigarrena, koherentzia. Bale, deskribapen bat egiteko orden bat behar da. Nik emango diot ordena. Hasieran, aspekto orokorra. Gero, begia, gero ez daki zer, gero ez daki zer. Bale, ikusten baldin baduzue, inkluso esaten diogu zenbat parrafotan egin behar dute. Koexioa, espazio konektoreak erabili ditu. Eskerra, bueno, hau ez da gorputzekoa, hau da... Ez hau da... Pues hori, deskribapen bat... toki bat. Argazki batena, edo. Bai. Espazio konektoreak erabili ditut. Eta hor dauzka, bai? Erabiltzeko. Eskerrean, eskuinean, aurrean, atzean, balboan, ondoan, aditzak dago, kokatuta dago, ikusten da, azpimarratzen da, nabaritzen da, bale? Zuzentasuna. Zer, hiztegia ere ematen zaie, bale? Gero, muleta hoiek joango gara errasten edo orokortzen beraiek ikasten duten heinean, baina hasieran igual laguntza pila bat eman behar diogu ondo egiteko, bale? Eta esaldi osoak, zuzenak eta ablatibosko esaldiak, puntuak eta maiuskulak, batxutan guk erabiltzen dugu formula bat, apun behan, lehenengo maiatik ikasi duguna. Lehenengo mailan da apun behan, hasieran maiuskulas, punto esaldi baten ondoren, behan bereiztu hitzak eta jan ez jan, bale? Beraiek errepaso egiten dutenean, konturatzen dira apun behan, gaina gustatzen zaie horrelako hitz potoloak erabiltzen ditugunean, ez? Eta gero, feedback horretan egiten dugu, bi gauzak ondo egin dituela, eta bat hobetu beharra, bale? Orduan, beraiek autoebalatzeko balio dute, koebaluazioa balio du, eta nik ebalatzeko balio du. Azken bola da honetan, nik bosgarren eta segarren mailan, apenas zuzentzen dudan. Beraiek zuzentzen dute guztia, irizpideak ondo formulatuta baldin badaude. Ez da erraza, baina praktikatu behar da, esan nahi dut. Hasieran, hasi ginenean, komplikatu samarra egiten zitzaigun helburu bateri jartzea irizpideak, baina denborarekin joan gara ikasten eta hobeto egiten. Bale. Hizkuntza hausnarketa bosgarren egiten dugu joku bat, bale? Analisis morfosintaktiko, joku bat, bale? Ematen diogu irizpidea eta beraiek joaten dira betetzen. Adibide bat jarriko dizuet. Ze ordua da? Den lasai, baduzu. Bale. Busca el verbo. Hazle la pregunta quién. La respuesta es el sujeto, todo lo demás es el predicado. Busca los sustantivos, sustantivos son, busca los adjetivos. Al lado del sustantivo suele haber o un adjetivo o un determinante. O sea, es un juego, planteatzen dugun joku bezala, eta beraiek sartzen dira. Los adverbios no son transexuales, no cambian de sexo. O sea, ya hori entzuten dutenean esaten du, vale. O sea, imaginatu, hitz potolo hoiek, bosgarren eta seigarren mailan erabiltzen duguna, ba, Gema, noiz egingo ditugu, ikasten dute adjetiboak, sustantibos, aditzak, gazteleraz, eta gero egiten dugu euskeraz, hasieran gazteleraz egiten dugu. Eta ikasten dute, pues hasten gara, bosgarren mailan, lehenengo bigarren hilabetean, errepasatzen dugu kurtso bukaeran. Urrengo, seigarren mailan hasten gara bigarren hilabetean, eta ez dugu fitxak eta fitxak bete behar, aber adjetiboak eta sustantiboak eta ditzak zer diren. Joku honekin eta irizpideekin joaten dira trebatzen, eta azkenean nahi gabe badakite. Jartzen maldien baduzu, rojos, hazle la pregunta a quién. ¿Quién rojos? No es el verbo. ¿Vale? O sea, estrategia guztiak eta irizpide guztiak ondo emanda, beraiek asmatzen dute, non daude adjetiboak, bueno, horri horiek ere eskuragai izango duzuen, nahi baldin baduzue. Literaturako ingo dugu. Eta hori bakarrik, ¿vale?
Irakurketa fitxa, bai. Irakurketa fitxa da. Pues, fitxa adibidez, liburu bat irakurtzen dutenean, behitu ze galderak egiten ditugu, galderen munduan ari gara sartzen, bale? Irizpideak, liburua bukatu ondoren, galdera hauen artean, bi aukeratu eta erantzun. Zein da zure ustez liburuaren gaia? Zer ulertu duzu gai honi buruz? Zer ikasi duzu berri eta interesgarria liburu batekin? Liburu bat egiten dugunean, beti esaten digu, egin laburpen bat, odioso, vale? Inori esaio gustatzen, galdera hoiek aukeratu dezakete bi, eta erantzun bi, vale? Gaiari buruz ezalantza edo galdera daukazu irakurri ostean, eta, pues, imaginatu, ze berdintasunak dituzu protagonistarekin eta ze ezberdintasunak. Galdera hauek egiten baldin baditugu, badakigu liburu irakurri duela, liburu ulertu duela, eta, bale? Orduan, galdetzeko beste modu bat. Bale, pasatzen dugu bai. Eta... Bale. Galderak, bai? Galderak zertarako, hori planteatu behar dugu, zertarako, eta hiru motatako galderak daude. Danak dakizuen bezala, batzuk dira literalak, inferentzialak, eta kritikoak. Vale, inferentzialak eta kritikoen artean, pues bueno, badago, baina izan daiteke antzekoak. Literalak dira, faktikoak beti egiten ditugunak, zer da materiala, zer da, vale? Eta inferentzialak dira, pues hori, testuan agertzen ez direnak, eta beraiek inferentziaren bidez asmatu behar dutena. Eta kritikoak, pues pizka bat aruntzago doaz, ez? Burutzen zaizuen beste irtenbide bat duen arazo ni eta ez dakizer. Vale. Galderak. Oso importantea da, galderak klasean egiten dugunean, kudeatu bi gauzak. Denbora eta ez jakin. Vale. Eman behar diogu denbora pentsatzeko. Guri oso luzea egiten zaigu, baina denbora oso importantea da. Jakin behar dute, bere espazioa izan behar dute, pentsatzeko. Eta ez badakite, nola gelditzen dira? Ezin dugu utzi ume bat, galdera bat ez dakiena, hola. Aukerak badaude, guk rutina batzuk erabiltzen ditugu, adibidez, ez dakitenean, ondokoari galdetu. Eta erantzun ondoren ondokoak, zuk eman behar duzu erantzun. Beste modu bat, beste rutina bat txertatu dugu gelan. Eta da, zoriz aukeratzen dugu beti galderak eraginkorrak egiten ditugunean, momenturo ez, baina guretzako importanteak diren galderak, zoriz aukeratzen dugu. Daukagu, pote batean, zotz guztiak, eta zotz bakoitzean dago ikasle guztien izena. Vale, hartzen duzu zotz bat, Pepito, eta Pepitok egin behar du. Eta ez badaki berak ze estrategiak dituen bere ez jakinduri hori, pues betetzeko. Vale. Aurten hasi gara beste tresna potente batekin eta galderarekin oso harremanatuta dago. Eta da, las llaves de pensar. Las llaves del pensamiento. Vale, guk horrela daukagu, irakasleen gelan daukagu hau, eta batxutan eramaten dugu gelara. Bai? Eta pentsatzeko estrategiak dira. Adibidez, zuek, azkenengoan, egin genuen azkenengoa galdere, gazteleraz, izan zen. Nik emanien, erantzuna, eta beraiek bilatu behar zuten galdera. Nire erantzuna zen cementerio. Ez dakizue zer izan zen ura. Cementerio. Nola egiten duzu galdera bat, eta erantzuna cementerio. Buratzen zaizue? En el cementerio ez du balio. Cementerio. Lotu C-M-I-R-O eta egin ez da galdera.
Orduan, badago beste giltza bat, hori da bat, bale? Badago beste giltza bat. Nola imaginatzen duzue oion? Bueno, imaginatu, 50 urte barru, ze animal, ze animalia, ziurazki ez duzu ikusiko. Eta beraien artean, lehoia eta bestea. Eta zirko batean, ikusi dezakegu lehoia eta bestea. Ez dugu ikusiko, zen orain zirkoan animaliak debekatuta daude. Eta bestea, baina oraindik zen nik ikusi nuen, osea, imaginatu zenolako elkarrizketak sortzen dira. Badago beste giltza bat, zuk ematen diezu grafiko bat. Grafiko bat ematen diezu eta beraiek bete behar dute. Da gauden gaiarekin, imaginatu populazioarekin gaudela, edo imaginatu animaliarekin gaudela, edo imaginatu beste gai batekin. Bai, zuek ematen diezue, grafiko bat egina, eta beraiek asmatu behar dute. Hemen, eta hemen, eta esanaia. Bale? Imaginatu, sardeska bat, ze erabileak izan ditzake sardeska batek. Ze erabileak. Bueno, asmatu izan dituzten gauzak flipanteak dira. Kreatiboak nahi ditugu. Espazioak eman behar diogu kreatibitatea lantzeko. Arma potentea da. Ikastetxe batzuetan andereinoak edo maisuak eramaten ditu giltzako jarrita eta noizean behin hartzen ditu eta galdetzen die. Vale? Hemen daude 20 tresna oso potenteak klasean erabiltzeko, oso potenteak. Eta, bueno, hor daukazu informazioa. Adibidez, animali gaia aztertzen ari ziren, y lo común. ¿Qué tienen en común? Una aleta de tiburón y un timón de un barco. ¿Vale? Imaginatu. Aita batek esaten zidan, baina nondik demontre asmatzen dituzuen horrelako ariketak. Txoratzen ari gara etxean, zen erronkak dira, batxutan erronkak dira, etxeko erronkak, eta gurasoekin konpartitzen dute, eta konturatzen dira, gurasoak eta beraiek irudimen handiagoa daukatela gu baino. Vale. Urrengoa, zer moduz goaz? Zer denbora daukat? 10 minutu. 10 minutu, vale. Urrengoa? Vale, feedback, vale? Mariaren diapositiba da, eh? Mariaren diapositiba. Noiz eman feedback. Ezin dugu momenturo feedback eman. Ezin dugu momenturo. Orduan aukeratu behar ditugu ze momentuak eta ze nolako feedback. Eta ikasle jakin behar dute ze nolako feedback jaso duten. Ea ulertu duten gu jakin behar dugu eta hobetzeko balio dit. Vale? Ikasleek jakin behar dute hiru gauza hauek. Zenolako feedback jaso dut, ea ulertu dudan ala ez, eta ea hobetzeko balio didan ala ez. Eta guk ematen baldin badiogu, jakin behar dugu, bete behar direla baldintza horiek. Vale? Kadentzia, noiz emango dugu, zenbatero, zenbat puntutan, puntu guztietan ezin da puntu guztietan feedback egin. Orduan, gaur, egingo dugu TS, eta TZ eta, bale. Modua, ahozkoa eta idatzizkoa. Ahozkoa eta egunero ari gara feedback egiten, momenturo egunero, bale. Kontutan hartu behar dugu zenolako feedback egiten dugun. Eta entzulea, ea bakarkako feedback egiten dugu, edo taldekoa ere, oso importantea. Non jartzen dugu fokoa, eta behitu hor jarri dut, pero, baina, versus, i, eta. Vale? El pero asesino. El pero asesino. Fijatu zarete, oso ondo egin duzu, pero. Ja, berdin da, egin duzu ondo, hau, eta hau, eta hau, pero, eta, vale? Baina, el pero asesino. Pues badaude beste alternativa bat, ez? Pero erabili eta baina erabili beharrean, badaukagu eta. Egin dituzu airizpideak egokitasuna oso ondo ikusten dut, kohesioak erabili duzu, bale? Eta eskatzen dizut, hau, hobetzea.
Ikusten duzu ezberdintasuna? Kristona. Kristona. Oraindik ere kostatzen zaigu. Oraindik ere kostatzen zaigu. Baina nik uste dut importantea dela. Bale? Baina. Bale. Teknikak, errutinak, klasean erabiltzen ditugun errutinak, bale? Ez daki, nik esan dizuedana, ez daki, pentsatu, ondokoari galdetu, eta azkenik, irakasleari galdetu, taldeko lana handaudenean edo bakarkako lana. Autonomia kristona lortu dute ikasleek, zen ez diogu usten galderak egiten. Lehenengoa, pentsatu behar dute. Eta hurrengoa, taldean galdetu eta ondokoari galdetu. Errestu digu lana, vamos, eta autonomia lortu dugu, vale? Teknikak, semáforo, pues, semáforo teknika ezagutzen duzue, gorriak dira ulertu ez dutenak, horiak dira jarduera erdi, eta berdeak dira jarduerak ondo ulertu dutenak. Orduan zuk, begibistaz, ikusten duzu, gelatik pasatzen zara, eta ikusten duzu hori pila bat, ez dute oso garbi egin behar dutena. Vale, ikusten duzu berde guztiak ulertu dute, ikusten duzu bigorri, eta beste guztiak berde. Orduan, zer egiten duzu, nola kudeatzen duzu, badakizu bigorri horiek norenak diren. Orduan, zuk demora daukazu gorriekin egoteko eta berdeak bakarrik egon daitezke. Edo zu planteatzen duzun gertatzen denaren momentuan, bale? Eskurik ez, ezin dugu hau egin, bale? Ezin dugu. Eskurik ez, eta arbelean daukagu, eta beste teknika batzuk dakizkizuenak. Daiaik adibidez da, zer dakit, gai bat, berri bat azten garenean, zer dakit deskribapenari buruz, zer dakit ipuinari buruz, zer dakit materiari buruz, zer dakit, gero, ze, bigarrena da, zer jakin nahi dut, interesak, aurrezagutzak, interesak, eta azkenik, ik, zer ikasi dut. Eta hau, egiten dugu, unidadea bukatzen dugunean. Zer ikasi dugu. Eta zer ikasi dugun horretan, metakognizioa da. Bale, urrengoa? Jarraituko dugu. Teknika konplexuak, pues gaur goizean, konpara eta kontrasta, Bloom taxonomia horretan, konpara eta, hauek izango litzateke, ja? Atxo funtzionatzen zuen. Ez jarri, lasai. Ja. Ja. Teknika konplexu horretan jarri dugu las partes y el todo, konpara eta kontrasta, burumapak askotan erabiltzen dugu, ez kontzeptu mapak, burumapak oraindik irudiarekin gehiago jolasten dute. Vale, orain ez daukagu denborarik horri buruz hitz egiteko, baina eta nahi nuen Ishikawa eskema. Ishikawa eskema guk erabiltzen dugu kausak eta ondorioak adierazteko. Jema gaur posik dago. Zergatik eta ze ondorioak egon daitezke. Vale? Orduan, burua da arazoa edo gertatu zaigun gauza bat, horiek agertzen dira kausak eta burbuiak dira ondorioak. Vale? Beraiek antolatzaile grafikoak ikusten duzue. Vale? Gaur goizean hitz egin dute luze horri buruz. Ze importanteak diren, erakusteko pentsatzen antolatzaile grafikoak erabili ditzakegu gauza pila egiteko. Gauza guzti hauek dauzkate bakoitzak bere antolatzaile grafikoak. Las partes del todo oso interesantea da, bai aurrezkuntzan, bai lehen hezkuntzan. Vale? Konpara eta kontrasta, adibidez, nahi dugula maskota bat. Animaliarekin gaude eta nahi dugula maskota bat. Zer aukeratuko genuke? Txakurra edo katua. Eta gero, testo bat osatu dezakegu. Zergatik aukeratu dudan, txakurra, zergatik aukeratu dudan katua. Bale? Jarraitzen dugu, ja. Daiaik teknikak, bueno, hori esan dizuedana, eta ze importantea den metakognizioa. Urrengoa? Ia, ez bat ere. Ez, baina urrengo diapositiba? Bai, badakit urrengoan. Bai. Bai, antolatzaile grafikoak, eta... bueno, pues hori, lan kooperatiboa versus taldeko lana, ez da berdina, vale? Batxutan beharrezkoa da taldeko lana, eta baina
joan behar dugu jorratzen ondo talde kooperatiboak. Talde kooperatiboaren dinamikak hor dituzu pila bat. Arkatzak erdira, bat bilau, elkarrekin irakurtzen, puzle gazteleraz, laguntzen zaitut, laguntzen nauzu, bueno, pues txantilloi apurtua, folio birakaria, el saco de las dudas, bueno, hor daude teknika batzuk oso, oso, guk askotan erabiltzen dugu arkatzak erdira, ezagutuko duzu, ez? Vale. Eta ebalatu, oso importantea. Bukatzeko, vale? Zer da? Ja, vale. Bukatu, ja. Metakognizioa da bakoitza norbera jakitea non dagoen erregulatzeko. Erregulatzeko, vale? Bakoitza norbera autorregulatzeko duen gaitasuna. Hori da metakognizioa, vale? Zer ikasi dut? Zertarako ikasi dut, edo nola ikasi dut, hori ere importantea da jakiteko ze adimen mota erabiltzen duen, zertarako eta zein egoeretan aplikatuko luke ikasitakoa. Vale? La escalera de la metakognizion, metakognizioaren eskailera, erabili. Eta bukatzeko bakarrik, zen ja ez dut denborarik izango, guk gure konpromisoa. Guk, hasi ginenetik, konprometituta gaude, gelan behaketak egiten. Ez du funtzionatzen ere ez? Berdin da. Vale. Ez, egon dira. Vale. Orduan, gure konpromisoa da, hilabetean behin, lehen egiten genuen, hilabetean behin, bi hilabetean behin, hiru hilabetean behin, gutxienez, gelan irakasle batzuk sartzen dira eta zer behatzen dute gure ikasleek. Ez dute behatzen gure, guk ematen dugun klasea, behatzen dute bost estrategiak. Ea, helburuak ondo ulertu duten eta partekatu ditugun. Bigarrena, ea, irizpideak ondo ulertu duten eta partekatu ditugu. Ea zen olako galderak egiten ditugu, ea zen olako feedback egiten ditugu, eta ea zen olako taldelana egiten ditugu. Eta horretarako plantilla bat daukagu, apuntatzen dugun, ikusten dugun guztia, eta gero, komentatzen dugu irakaslegoen artean. Gure konpromisoa da hori, behaketak egitea klasean, eta txertatzea dinamika ezberdinak. Gaur, sartu nire gelan, nahi dudala aurrera eraman, pues, arkatzak erdira. Aber zer iruditzen zaizuen. Vale, arkatzak erdira. Ondo ulertu dute dinamika? Zein da helburua? Akatzak erdia dinamika, ulertzea eta praktikan jartzea. Edo praktikan jartzea. Irizpideak zentzuk diren. Ea galderak egon diren, ea feedback egon den, eta zen olako taldea egin ditugu. Vale, hori da gure konpromisoa. Eta gero, sartzen diren bi irakasleek galdetzen diete soriz aukeratutako bi ikaslei galdetzen diote ea zer ikasi duten eta nola dakite ikasi dutela. Badakit pues la urteko eraikuntza hau zaila dela ba, 20 minututan, 20 minututan azaltzea. Baina benetan esaten dizuet, zuen arteko koordinazioa eta elkarlana ezinbestekoa da gauzak aurrera eramateko. Zerbait ikasi baldima duzue, eraman praktikara, baina ez bakarrik, baten batekin, gutxienez. Vale? Eta Mariak esaten duen bezala, gutxi asko da. Hau da talde lana. Baina. Eskerrik asko.